Galartza, Esan hau, ibaldaik asteburutan dala telebista konsumoik altuna izateala asteburutan. Zer etxen ikuste dezu hola asteburutan telebista? Bueno, beti ere geixeo, aste honian ez bat ikusten da asteburutan, baina, bueno, ETV3, Beste ardian eta. Irukiak eta xaun arditxoa. Irukiak, sí. Eta xaun arditxoa. Hoi politia, ardi horren Eta bestia ez patri postaria ere, bai. Patri postaria oso nago, Ia, alkain gaur ez aldau, palomitek. Postaria, Katupitxoarekin, goizetik. asteburutan eta astian zehar ere telebistari behira egotea, gure Amaia Artetxea! Arratsaldeon. Ai, zer ondo zaudeten hemen, dagoen kanpoan, bai, zelan ez. Miren egitizkiu. Eskerrik asko, miren. Telebista ipatu duzu eta ala da, ni pegatuta egoten naiz. Kutsa tontoa deitzen diote batzuek telebistari, baina zenbat postasun eta zenbat momentu hon ematen ezkegunera berean telebistak, Bueno, gure katiak bai. Ni ezingo nintzateke bizi telebistarik gabe, ez dakizu. Bueno. Eskerrak, zu bezalako jendea da hon. Bestela gu pareo, no, oinake? Ondo zagozu. Eta gainera, atalau egiten dudanetik, telebistari buruzko atalau egiten dudanetik, inoiz baino telebista gehiago ikusten dut, eta aztelako harri bitxiak erina izan deskubritzen nazioartean. Batez ere nazioartean. Bai, gogoratuko duzue duela 3 astelen, Killer Karaoke izeneko saioaren inguruan hitz egin iztuela. Gogoratuko duzue karaoke bat, zailtasunekin eta, bueno, telebistan ere modak daude, boladak izaten dira. Hortzea da, Killer Karaoke, beste potolito hau, Bai, Flo, 4 estrenatu dute, bai. Bestea, Patrizia. Patrizia Konde, hori da. Bueno, hori da, modak daude, eta hain zuzen ere Killer Karaoke, moda horren adibide bada. Ze momentu honetan modan daudenak dira batetik realitiak, eta beste aldetik Killer Karaoke bestelako saio sufritzaile. Bai, modan saio sufritzaileak, Sufritzaile. Ze morbosua da. Bai, gaiztua da, zera, gaizki pasatzen ikusten zaio. Gustatu egiten zaigu. Ondoko gaizki pasatzen ikustea. Da. Bueno, eta esan da bezala, Karaoke Killer horren adibide da, eta mundu guztian barrena zabalduta dagoen formatua izanik, Tailandian ere aurketu dugu, beitu. Tailandia? Beitu. Bueno, tipo batek abestuin behar du, abesten du, nahiko frikia daia tipoa hasteko, eta zailtasuna jartzen dizkiete. Segitu behar du kantatzen. Ezin da gelditu, hori da dagoen baldintza bakarra saio honetan, ezin da gelditu. Masokismoa igual, ezta? Eske apur bat, bai, harrigarria da. Bakite sufrituko dutela, eta alare saiotan parte hartu nahi dute. Izen ematen dute, eta gainera amaiera arte iritsi nahi dute, begira kasu honetan nolako sugestia daukaten uste duela, horre ere, jo que se, bitxoren bat ikutzen ari dela. Baina ez. Gomazko titio batzuk dira. Bueno, Tailandian da kasu honetan Killer Karaoke hau, eta esan da bestela, munduko hainbat herrialdetan banatuta dago. Eta esan dizudan moduan, arrakastarekin. Bai, barkatu. Gustatzen zeigula ondokoa gaizki pasten ikustea, baina batzuk inutri xamarrak badia, horre ahunin behar da. Eske hori da. Zesari izateko. Promi gonak izan dira. Dirua, bai, ekonomikoa izaten da, saria ekonomikoa da. Harrigarria da jendeak saio hauetara aurkeztu nahi izatea, baina aurkeztu egiten dira, lehiakide faltan ez da biltzalako, bai. Eta begira, beste adibide bat ekarri dizuet, non lehiakideak sufritu egiten duten, Birit izeneko saioa da, Holandako telebistan aurkitu dugu, eta saio honetan ere lehiakideak dantzan eta kantuan jartzen dituzte batez ere. Holanda programa kurioso egitetxo dela. Beti Holandatik da gatozti. Gainera, Gran Hermano sortu zuena, Endemol ere, Holandarra dauk errespaldin banago. Bai, bueno, nahiz eta kasu batzuetan ondo abestu, orain ikusiko dugun saio honetan, 3 lehiakidetik bakarra gelditu behar da, bakarra. Eta 2 bota egin behar dituzte. Bota, kaleratu. Bota, kanporatu. Claro, eske kanporatu, baina bota esan dut, ze begira, bestela, botarena literalki hartzen dute. Eta ondo, kantatzeu, Bai, oso ondo, abesten dute. Badaude 3 lehiakidean. Ondo kantatzeu hone bintzat. Eta bat kanporatu egin behar dute. Edo bota. Nominari paja eta ureta. Uretara, baina uretara begira nola. Toma, gaztaina eta haze kolpe hartzen duna gaina, ez? Eta mikrofonu eureta? Hoxe pentsatzen ari nioa. Hemen izan badu hori. Eta ez dakit kontuatu zareten, baina begira piztina horretan marrazoak daude. Tiburoiak. Osea, tiburoiak dauz. Baina goziko zeipe ez da, ja, afalduta. Espero dut hola izatea. Batxi, ikusi alde, mikrofonua. Bueno, esan da bezala, Beat It izeneko saioa da, hau Holandan dagoena, kontuz behar bada gurera egunen batean iritsiko da. Ez zait iritzen. Ez. Ez patxik esango liguen, nola, gudeta juntiago, mikrofonua, Gaidiako
Asmatuko genuke zerbait. Mikrofono waterproofak edo. Bueno, beste adibide bat ekarri dizuet, baina adibide honekin erakutsi nahi dizuedana da lehiakideak sufriaraztearen ideia telebistan ez dela gaurko kontuan. Distraction izeneko saioa ekarri dizuet, hau 2003 urtean eman zuten Erresuma Batuan, Channel 4-en, bai, eta galdera erantzunen saioa da, baina euren ezagutza erakutsi behar dute lehiakideak zailtasun batzuekin. Tamen zailtasunak. Kalbo etxusiek. Hor, aurkezlea dago, galderak egiten. Bazpale urruti da ben, aurkezlea. Eta berak erantzun behar du, beste kalbuak hostilak ematen dizkion bitartia. hori da. Baina behitu, osea, eske... Zesaten ez du, baina nik nik ez ditut izkan-bizkako lehiakideak olako proba pasten nik ez dit imaginatzen. Naiz eta... Baina hemen planteatzea da kontua. Hori esan behar nizun. Ze, nik uste egoeran ikusten zaren arte ez dakezula gai, edo ez gai izango zaren egiteko. Izan ere, irudi hauek eta sufrikari hauek alde batera utzita, zuok orokorrean kotxea ondo aparkatzeren aldekoa zarete, saiatzen zarete, edo, bueno, aurkitzen duzuen lehendabiziko lekuan. Nik uste hobeto aparkatzen dela ezkerreta eskuita baino. Zuei altzen zuen. Bai, neuko bai, igual ezkerretara. Zaila egiten zait. Bida, nik gauzat esango izan. Aitortu barrakot, askotan gaizki aparkatzetela. Kankako arte. Baina, ez beste erremioik gehatzezten. Bai. Horretan ados nago, egia da asmoa beti dela ondo aparkatzea, baina zauen burua, estutasun batean ikusiko bazenute. Imaginatu, berandu zoaz unibertsitatera, parkinan lepo dago, euria ari du, ez dakin izer gehiago, komunera joateko premia duzu. Etzen dukete egoera horretan behar bada, hau egingo. A ver. Ikusten? Hau lehen ikusi genuen, Bai, Euskal Herria zuzenean ikusi genuen irudia hau, Nafarroako Unibertsitatean gertatu zen, ikasle bat berandu edo ez dakigu ze premiatan iritsi zen unibertsitatera. Esan minen izango zu? Etzan ba irakasi izango, ez da? Ba, ez dakigu. Baitu. Eta gero, ez zuten arazorik izan ateratzeko, baina atxeak atera zuen. Bai. Ba, hor utzi zuten, eta bueno, kontua da hau pasaden astean gertatu zela, eta pasaden astean, kasualidadez hau gertatu zenean, edo horreko gunen ez dakit noiz izan zen, hemen ere komentatu zenuten, ikerketa bat kaleratu zen, nola gidatzen dugun erakusten zuen ikerketa bat, eta ez dakit horregatik izango den edo ez, baina pasaden astean batetik hau gertatu zen, eta beste alde batetik, ostiralean, Leioako Unibertsitatean, Arte Ederretako Fakultatean lagunok, hau gertatu zen. A ver. Bizkaigusa, Arte Ederren Fakultatearen barrura kontra joan zen. Esan zien eskamutileak txoferrai, beka, behandu goazela eta esatu txoferra bekatenak. Koazeitu kantari, beste kaprotxa gatzetik, el señor conductor. Ze bat izorratu behar du horrek. Txoferra izan da hori dana iturriarraren. Carrascal. Nik uste ala ere... Berak, el señor Tomasen zinta garriko zin txistena. Nik ala ere uste dut ostirala izanik, igual ikasle batzuk postu eta guzti egin goztirela gertatu izanaz, igual klase haupe galduko zituzten. Betiko txorua gazteara eta konduktoria zertzak, gizonezkoa eman horrezkera eta gortan bezala eta... Nik ala ere uste dut jenteari... Oainik horrezeloak izatea, Nik uste ja zalantza horiek jadanak zuritu ditugula, emakumeoko beto gidatzen dugulako. Hemendik oaindik baino gehiago aitzatez, emakumea izan behar. Egia da. Eta zer da ondo konduzitzia? Arauak errespetatzea edo hiri beste kontua, Bueno, oain ez da hortaitzeko. Ez gara gu olako debatetan, sartuko olako debate harinetan. Nik galdera inteligenteago badaukadalako ontzako. Aizue, zuok beharra eukiko bazenute ligatzeko. Ez da gure kasua, baina, bueno. Baina imaginatu, eukiko bazenute. Emango atzen nukete izena kontaktuen web atari batean. Webgune batean. Bikotea bilatzeko? Bai. Nahiko lan, nik ez dut uste. Nuke jakingo nun sartu behar da. Eta gero ja, nun sartu behar da. Bari. Googleen eta gero hor beste zuze jarri behar da. Bai, kontaktuak, bikote bila... Euskaraz, bai. Aurkiko pasten nuke, euskaraz ere badagolako. Izan ere, bizi dugun garai moderno hauetan lagunok, gerotak gehiago dira, interneteko webgunen bitartez, maitasuna bilatzen dutenak. Horregatik gerotak gehiago dira, aukerak interneten bikotea aurkitzeko, eta horietako bat urteko web ataririk onenaren saria lortzeko izendatuta dago. Eta gainera, euskalduna da. Ara! No. A ver.
Eneko eta Janire Doble Love webgunean ezagutu ziren. Bikotekidea aurkitzeko Euskal Herrian sortutako webgunea da eta geroz eta erabiltzaile gehiago ditu. Gaude 9.000, uste dut, 8.000 eta Euskal Herrikoak dira 800.000. Hori. Edo mila hartzean euskal dunadia. Bai. Ez zara petxa, 800.000 esan du nik horrek, Ez, baina badira batzuk, batzuk badira euskaldunak eta horri zen eman da. Baina pantalla baten bidez hau, hotza esala. Ez da, egia da, lehendabiziko momentu hori pantalla baten atzean egon behar duzuna, bai. Aurreneko pausua errozteko igual. Baina hori da, azkenean... Da zati pasatzean, jendeak ordena horiakin eta etxen denbora gehiago pasatzeulako, kalea, izan daiteke. Edo jendia ez dara pausa hartzen igual, arpegira esaten gauze. Bebai, edo lan gehiago daukagulako, ez daukagulako behar bada izialderako denbora nahikoa, baina ez dakiz zergatik, baina egia da tendentzia badela, eta webgune hauek azkenean lehendabiziko zita hori lortzen laguntzen dizute. Gero hortik aurrerakoa, ja pertsonan izan behar da, Izango ja horre trampa itebenak, ez? Izango goztaba. George Clooney fotografia, eta gauzea. Auta, gustatzen ez besti ere bai, Bai, olakoak ere gertatzen dira, bai. Edo behar bada, ez dakit, printzipioz hauek solteroentzako webguneak dira. Hombre. Edo bestela eskondutako tramposoak, bai, igual. Olakoak ere gertatu daitezke izan liteke, baina, adioni, ze disimulu gutxi egoten da kontu hauetan, alegia. Bikotea baduzu, baina hala ere, beste norbaitekin abentura bat izan nahi baduzu, horretarako badaude webatariak. Eta mundua nola ezagunenetarikoa eta ospetsuenetarikoa arrakasta gehien daukana, Ashley Madison ezenekoa da, eta behitu ze gutxi disimulatzen duten webgune honetako iragarkian. Ashley. Other than my wife, Ashley Madison's right. I'm looking for someone other than my wife. Other than my wife. Oidan entenditu, Alegia, nire emaztea ez den beste baten bila nabil. Hori kantari. Hori kantari. Claro. Derrigor kantari esan berda, edo? Ez, baina rintin, claro. Claro, baina eskonduka egotea beste morbo puntu bat emango zioak, eta gaina olako deskaro gizatean ere. Emaztea ez den beste norbaiten bila nabil. Hori behintzat kantari egia horrek meritu badu. Kantari itiak. Aurpiko gorra dauka. Unik uste beste baten bila nabil. Bestien Andria, nik gustatzen zaizkigu beti. Bueno, bai, ikusten duzte. Eta neskak esartuko hemen, claro. Bai, unisex da. Baina anuntzio bazparen mutilak ninduen. Bazparen mutilak ninduen. Bueno, nik hau aukeratu dut, igual neskena ere bazegoen, baina nik badazpadago ekarri dut, baina bai, bi sexuentzako da, matrimoniotik kanpo afer bat edukin nahi duenarentzako, horrentzako da. Afer merinda. Bai. Bueno, eta amaitzeko lagunok etxera bueltatu nahi dugu, izan ere ETV bateko saio, ospetsu eta historiko bat zoriondu nahi dugu, hitzetik hortzera lagunok, bai, 25 urte betetzen dituela. Hogeita 25 urte bertsolaritzari buruzko saioak. Jaiero, ez da? Igandero, saio bereztiak eginez. Eta guk ikusi nahi duguna izan da, nola zizen saioa, duela 25 urte, lehendabiziko saioa. Lehendabiziko minutua. Ikustan. Kaixo, ongi etorriak guztiak. Azkenik, Majo Kostata bada ere, hemen gaude, hemen dago ETV-ren berso programa, hitzetik hortzera. Eta hasieratik bertatik bersolari legera jokatu nahi dugunez, eman diezaigun agurra kantatzeko ordena Jose Luis Gorrotxategiri. Sarri askotan jasan ditugu. Gorrotxategi hori izan zen, hola zizan, saioa, duela 25 urte Joserra Gartziak aurkezten zuen orduan. Ze gazte, hilak ez zuritu zaizkio Joserra, Gartzia! 25 urte gazteago, bai, nire Iñaki Buruare. Gaztea. Manu Kortare. Gregorio Larrañaga. Eta, ikusten duztuenez, jertxelodiekin ari dira, irudi hauetan, abentu batean asistelako saioa, eta izan ere 25. urte hurrena ospatzeko, abenduaren 28an saio berezia egingo dute, dantza izango dira besteak beste, Xavier Amurista, Uxu Alberdi, Andoni Gain eta Maialen Lujanbio bait ere. Dena, punta. Ikusiko dugu, baina bitartean gogoratu, igandero duzuela hitzordua 3etan, hitzotik hortzera ikusteko. Eskerrik asko, Maia! Ez da zer, zego,